Printzippean dantza egiten lehen taldea Gainizalgo talde izango da. Zamoratik etorri zaigu talde hau eta makila dantzak eskaintzen dituzte batez ere. Urte dituzte, esan bezala, bibikote goko zezigu gaur oholtzara, bi sevillana rumba bat eta buleria bat eskaintzeko asmotan. Tras la actuación del grupo de danza El Paloteo de Cañizal, llega el turno al grupo local Boreal, de bailes basados en sevillanas principalmente, un grupo que lleva unos 11 años actuando y ofrece numerosas actuaciones a lo largo del año. Y hoy nos bailarán dos sevillanas, una rumba y una bulería. Son dos parejas representando el grupo de danzas Boreal.
6 dantza eskainiko dizkigute 2 taldetan banatuta. Lehenengoan, Gipuzkoako dantzak ikusi ahal izango ditugu. Brokel dantza eta uztai dantza. Erremitizikoak biak ere. Eta ondoren, arraunak eta saskiak eta kaxarranka berean ikusiko zenituzten agian eta kostako brisa ekartzen saiatuko dira, zelaian gainontara. Bateleren dantza eskainiko dute, bigarren zati honetan lehenengo, Lekeitioko Andreen aurreskua ondoren, kaxarranka, Lekeitiotik, bertatik hau ere, San Pedro egunean dantzatu dure Bizkaiko kostaldeko herri honetan, eta arrantzale izango da azkenean. Praticamente toda la hostia.